urtero 350 milioi hektarea baino gehiago erre egiten dira. Horrek esan nahi du, ia Espainiaren azalera osoa desagertzen dela urte bakoitzen. Azken urteetan, lehorteek sute gehiago eragin dituzte. Basoak galtzean, biodibertsitatea arriskuan ipintzen da. Eta animali askok euren habitata aldatu behar dute. Horretarako, Agenda 2030ko 15. helburua topatzen dugu. Animaliak, ekosistemak, basoak eta landareak babestea. Naturak, gizakioi eta izaki bizidunoi eskaintzen digu ura, oksigenoa, bizitza, hau guztia zaintzeko, zer egin dezakegu? Lehenengo erantzuna prebentzioa da. Basoen kudeaketa arduratsua egotea, eta landare autoktonoen birsorkuntza sustatzea. Gainera, herritarrok ohitura txikiekin aldaketa handiak eragin ditzakegu. Esaterako, hondakinak ez uztea, eremu naturaletan ez erretzea, edota ingurumenarekiko hezkuntza zabaltzea. Adibidez, Euskadin eta Nafarroan voluntario berriak egon dira, hau ez gertatzeko. Hain zuzen ere, basoen suteak ekiditeko. Modu honetan, suhiltzaileak eta herritarrak elkarlanean aritzen dira. Basoak zainduz eta suteak goiz detektatuz. Eta honen aurrean gauza bat ulertu behar dugu. Lurra ez da gure propietatea. Guk zaindu beharreko etxea baizik. Baso bakoitzak arnasa ematen digu. Zuak ordea bizitzak kentzen du. Beraz, galdera hau utziko dizut. Zer egingo zenuke gaur suteak prebenitzeko? Zein neurri aplikatuko zenituzke? Gogoratu, planeta zaindu dezagun.